frontoia botatzearen albistea jada albiste txar bezala hartu nun. Albiste txarra, ba, urteetan frontoi honetan izugarrizko bizitza izan degulako, bai emakumeak palan jolaste aldera, aurrekin eskupelotan jolaste aldera, eta gainera amaran ba, zoritxarrez aurrentzako aixirako tarte oso gutxi ditugu. Gutxi esan nahi dut, polikiroldegi bat bera propioa ez daukagu, kulturretxea ere amaran auzoan bertan ez daukagu, eta aurrak jolastu egin behar dut eta bere begien bizitzan garrantzitsua denez, ba, frontoi txiki honek, baina bizitza handiko honek hori dena eskaintzen zigun. Niretzat frontoi hau izan da, ba, auzotarrontzat ba, elkartze egune bat, nik hemen nire seme alabeakin ba, pila da jokatu dut urte luzetan, hemen elkartu naiz lagunekin, ikusi ditu generazio asko frontoi honetan azten, ez? Nik uste eta agian jende zaharragoa ez duela hori bizi, baina adin batetik behera auzotar guztiak hemen hasi dira eta hemen egin dituzte bere lehen jolasak. Niretzat zerren suposatu zuen, ba bueno, udaletxetik azken urte honetan ikusten nahi naizen gauza askorekin gertatzen ari dena. Auzotarrak prentsa bitartez edo albisten bitartez jabetzen gea zer egiteko asmoa duen udalak, frontoi honekin ere hasera batean botako zela, etzela botako, ba bueno, zurrumurruak edo albiste kontrajarriak izan ditugu, eta itxura denez normalean uraren zarata, errekaren zarata entzuten hasten denean botatzarena, ba zoritxarrez egi bihurtzen amaitzen du. Udaletxe aldetik hartu den jarrera, ba, egia esan, ni sorpresaz hartu dut, zen orain arte ez zegoen hori aurre ikusita. Eta gainera uste dut, ba, perpotentzia puntu bat dagoela udaletxearen aldetik, ez duela auzotarrekin konsultatu, ez du beste irtenbideren posible bat bilatu, erdibide bat, ni ulertzen dut, ba, hemengo bizilagunak, ba, kale hontakoak, ba, keskatutak egotea, baina denon artean aurkitu genezaken irteeraren bat. Nik behintzat desiatuko nuke edo borrokatuko nuke auzotar gisa frontoi hau bota ez dadin. Ba, auzotar gisa asko suposatzen duelako, bizitza ematen digulako, aurrei emakumeak palan jolasteko tamaina egokia daukalako, parada ematen digulako eta gauza askozaz gehiago. Nik eskatuko nukeen bakarra da, ba, Donostian gauzak egite aldera, beste gauza asko egiten diren bezala, ba, herritarrekin hitz eginda, kontsultatuta eta herritarren beharretara izatea egingo dian lan hoiek edo moldaketa hoiek, eta ez alderantziz, ba, udaletxeko alderdi politiko baten erara, modura eta nahi den interes politiko edo ekonomikoetarako. Nik uste dut udaletxeak egin beharko lukeena da auzotarrekin kontaktuan jarri, ikusi irtenbide posibleak eta denokin hitz egin eta denon artean adostu.